Epa elonok hemen gaude bueltan, hemen txotzik genuen gure Marteko basea, Eusko Martial basea dekogu hemen. Gogor, baina pizkanaka bagoaz gora, ja janari arazoak nahiko konpontak ditugu, baina kaberroi hauek ez dut hemen nahi. Egia esan da, momentuz desaktibatuko dut. Eta egin dezatela bioplastikoak, orain txartan okorretu zait, bioplastikoak egin dezatela hau egiteko eta oneri emango diogu kaina pizkatxo bat komponenteak egiten hasteko. Gutxienez hauek behar ditugulako, simpleki behar ditugulako energia topera mantentzeko, gebitu. Osea, erabiltzen dira eta... Ui! Erabiltzen dira eta beharrezkoak ditugu, osea, simplemente, ez dauka beste azalpen gehiago. Orduan behar ditugunez eta nahi dituganez, neu eta neure emperadore maitea, janari komertxoa dau. Eta nahiko argi ezta. Vale, bitu, comidas buenas. Nengo dizkiegu janari hauek, momentuz. Hor, bostu txiko ditugu. Osea, janaria ematen digu eta janaria ematen digute, orduan. Oberen izango litzate igual bitokarne ere sartzea, eta bitokarnearekin sartuko dugu batzuk. Hortxe. Bai. Tolan ere... bitro aragiarekin, pizka bat janari hobea gotxo batzuk gutxienez batzuk, sabes? Hori hobetuko du gule basaren kalitatea pizkatxo bat, gutxienez guk pizkatxo bat hobeago, besterik gabe hortik utziko dut eta hasi gara komponenterik gabe geratzen hori ez dut batere gustoko. Beraz hau egin behar dute, hemen daude prioritatea emoten, orain bertan oneri. Momentu oso hobe, aldugun energi guztia horraztuko dugu orain bertan. Aria topera dago hau. Ez dauden señor zura apurtuekin ez ezer. Hau... ingeniaria behar dugu hor. Lanean. Albi. Janaria ondo produzitzen da, bil orain, ritmo galanta. Vale, eta zero, eta jauzten dugu rekurtsak bitokarne eta janari gozua. Lurralde benetan argia. Eguzkitzu da berua. Majo, que... vale, sartu dut gehiago, que majo. Ui, langileak ez da? Langile bat gehiago, vale. Irma, izena raroa. Honekin jadira, 5 langile, gutxenez beste bat gehiago beste pare bat, eta hortik utziko dugu. Eta hor ja, kolonoen nabeak utziko ditugu alde batera momentuz. Vale. Bi bioplastiko behar ditugu hemen, hau egiteko, behitu bat ditugula, ikusten dudanez. Baina egokien izango litzateke hemen izatea. Hori egon beharko litzateke prioritatea. Eta ez hemen. Baina, bueno, hau baino lehenago dago, horregatik dabilain... Bale, eta orain ja sortzen diren bioplastikoak ona ekarriko dira. Eta hemen jau, erekiel izango dugu eta piezak egiten hasi. Behar ditugula. Eta ja horrekin gutxi gora bera, ja euneko gara independiente. Mementuz. Vale, ara eramango ingeniaria zara. Mediko. Kauen.
Tor beste bat. Esto ja bat edo behin izan bet edo bi, baina... Bale, bat gehiago, bale. Ba, orain, momentuz, hau desaktibatuko dugu. Mementuz. Ingeniari pare bat gehiago, zitzakete txarto joango, baina, bueno. Hori biltzen da guztu dugu azkenengo piezak. Bai, azkenengo piezak erabili ditugu oraintxe bertan. Hemendik aurrera, energia bera egingo dau. Eta hauek dira gehien mintzen direnak. Hor da gure ingeniaria azkenean. Hori irekitzera, bazen garaia. Bada garaia, noiz behit ezagun gura hori galedo. Eta horrein, egin alduguna da limitazio de producción da hemen. Vale, eben limitea jarri alditugu eta bat. Momentuz, holan utxiko dut. Aurrera goingo ditugu. Vale. Eta orduan, orain hemen egingo dugun izango da hauetako pare bat makina. Mementuz. Zabalbideak eta aireak. Ya se nos hemos quedado sin repuestos. Horregatik nago honekin. Eta ez nago beste edozer gauza egiten. Eta uste dut hemen ingeniarak egiten zutera lan. Bai, ezta? Bai, orduan bai egingo duguna da eta ingeniariak eskatu. Eta bat edo biera garri. Garri ditugulako besterik gabe. Eta hor, prioritatea dekote oraintxe bertan, orduan teorian, hor ingeniaria joan beharko litzateke eta lanean hasi. Hor dabil, gure ingeniari maitatua. Itzen ditu bioplastikoak eta burdina egia da. Bioplastikoa eta burdina. Eta horrekin ja piezak ditugu. Holan zozer mintzen bada, que ya lo sé. Txinez gau pare bat aguantatuko ditugu. Vale, baina ez joan, txo. Bar ditugula. Ai, ama... ze tentzioa. Hori itzuli da, bale. Ez que behar ditugu mesez, gutxinez bi egin. Gero ja lolo egin eta gero ja... Ez ditu egin oraindik, ostia. Txofai, amaitu hoiekin, mesedez. Excelente, bale. Momentuz, gaur aguantatuko dugu bizirik. Rekamion gabe. Joder, zenbat janari, txo. Ze urbil jauzidan hori benetan. Gure ingeniaria bukatzen duen ja hauek bi, eta... Tokin ja gutxi gora bera, txarren naia pasatu dugu. Habe, aktibatzen, aktibatzen joan algara. Euskal Herri... Zergatik hauek eta ez dituzu ez dauka... Bale, bukatu egin dituelako. Bale, barkatu, txo. Zenbat ingeniari berri bat gehiago. Bale, beste bat eskatuko dugu oraindik. Eta ja horrekin... Bitu, zenbat janari deko gun orain. Txo, oza... Janarien arazoa kenduta eta ja piezen arazoa kenduta ja ziar gara baita be sendatzekoak egiten. Bueno, Call of Dutyari esker ikasi duguna, tiritak dena konpontzen dutela, baina. Hau desaktibatuko dugu. 6.000 eta ja eguna joan da eta. Nekin ez digu emango eguna mantentzeko, Txo? Opa, janaria? Oh! Uff!
Emango diogu janari asko dugu. Asko ditugu 10 momentuz. Laurogeta 10. Eta burdin pizka bat eskatuko dugu. Hortxe. Venga. Janaria nahiko ondo goazenez. Eguna joaten ari da, orengokoan energia kilikolo ibiliko du, Hau momentuz desaktibatuko dugu. Eta hiltzate burdina ateratzen, ongi. Ongi doa gauza. Horrela ematen dute janaria. Hauek hemen utzi dituzte botota, ez dakit zergatik, zurazki baten bat konpontzeko. Eta energi gabe geratuko gara. Energi gabe geratuko gara. Energia joan data. Gauerdian. Ez dugu energirik. Tumbo, apago en general. Vale. Zer behar dugu eguzki panela. Eguzki panel bat, eta bateria gehiago. Tarako nahi gautau txiki bat gehiago merezi du handi bat baino. Zagertain bat baino, merezi duena da handia. Nik ezin dugu sartu. Gabona, hor. Eta hau dira bi. Joder, 8, 9, 10 burdin. Ostia. Energia gabe gaude. Hauek kanpoan geratu dira, hau ezin da ireki. Hau ez du funtzionatzen. Oxigeno momentuz dago. Vale, hori da garrantzitsuna, oxigenoa egotea. Oxigenoa dagoen bitartean. Ondo doa koska. Gauza. Iago agua janda. Egunan joan data. Meretzi. Ostia, honek apurtu da zurra. Hau beharko du. Eso energiarekin funtzionatzen da biltxo. Flipauta dago tipoa. Bueno, atmosferan geratu gara y tal. Ura produzitzen du, gutxienez, ura dekote. De lo malo, algo bueno. Ur minimo batzuk, egiten dut. Bueno, mutxe, eta oxigena dago, así que ni tan mal. Hue beharko dugu. No, ya, badago ia. Eguna datorrela lasai. Eta egun sentiarekin. Energia. Opa. Vale, ondo, lasai. Bate zurrekin apurtuta. Vale, ahora sí dira ya lanera. Lasai. Jazten dira energi produkzioa. Energia!
Neu deitzen zaitut! Vale, ongi. Bakarrik berrogeita... ja esaten duen neu. Vale, kargatzen dagoela. Pizkanaka. Hirurogei bakarrik produzitzen dute. Hostia. Haze produkzio eskasa. Segun utzuan lagunok kaskoak joten ezaizkitala. Vale. Listo. Kargatu egin dut. Jazta. Kargatzen daude. Zenbat goaz. 16 minutu, ongi. Osa, hau da, oraintxe bertan hau da gure arazo larriena. Energiarena. Oraintxe bertan, hau da arazo larriena. Egia esan da, jake oneri piezak hartu dizkiogu, hau desaktibatuko dugu. Osa, rekambioak eta bar hartu dizkiogunez, ba... ongi. Zazpi... Nekartzen dute burdina, dagoen burdin bakarra. Hemen bi pieza daude. Ia rekambio baia. Eske energia mantentzea garrantzitsua da. Toren 76, baina bueno, uste desaktibatu dugunez, pizkatxoa gehiago produzitu egiten dugu. Alandare eguna joango da eta ritmo honetara ez dugu hau izango kargatuta ni por el forro. Nipa, osea... Tamen hau da panel, hau dira lau eta gero hau dira beste lau. Zinez panel bat gehiagorekin ja, ebitu hasi da be. Ritmo pizkatxo bat eiza dela eta ongi. Hostia! Joder, ze susto. Hostia, hor ondoan jauzi da, literalki. Janaria. Horreki dute, ongi. Ez dugu izango, gaurko gaua be, nahiko luzetxo izango da. Eta behar dugun abe dira, ja, suministro medikuak, Bala, momentuz desaktibatu bat dugu. Energi gehiago almazenatu egiten duguna. Hor dau koska. Ondo da gauza. Burdin bat, 3 pieza eta pitrocarne de pollo. Ongi piezak ditugu konpontzeko. Ez duguna da energia. Dana da energiaren kontu. Endo topa dago iaia, baina hor utzi dute. Gaurko gau be luzetxo izango da. Katxiz la porreta. Omen ez daude hor non dago jendia lanean. Tio, bale, hau egin dute, ongi. Buf, 4.000 eskaz. Gaurko gaua ez dugu aurrera eramango, osea, ez gara bizirik aterako, bueno, bizirik bai, baina gauerdian kaput energia. Bitu, ez da gauerdia, orain hasi da iluntzen eta
Ez gara mantenduko, pero vamos. Entiendo bai, esan nahi dudana da, energia ez duela aguantatuko gau osoa, pero ni pa atrás. Pero nipa. Nipa. Agur energia, gutxi batzu. 200, 300, 200, 100, eta 0. Bueno, gutxienez hau energi pixka bat egiten dabil. Pero malo. Zeo zer. Hau eta hau, bueno, gutxienez zeo zer bai mantentzen dela honekin. Eta hau du energia jasotzen du, be. Orduan oxigena gutxienez izango dugu denbora ditzu batetan. Betu ja, hor datoren egun sentia. Zenbat denbora goaz, eta bale, ba... Nik uste... Hemen ikusteko garai heldu zaigula, hau egin dugula, hau hobetzen gaude, eta konpondu ostean, edo betu ostean, hurrengo urratsa gure sendatzekoak egitea. Eta behin horrekin ja, guztiz independiente gara. Vale, burdina produzitzen dabiltzate, vale, 2, 3, osea, eta daude laugarren erekin, ongi, tormenta de arena. Pues I am sorry, I cannot do anything. Aktibatuko dut. Bada espada. Ea gutxienez behar dugun energia produzitzen dugun, edo bestean baino gehiago. Bestean 4.000 eskasein genuen, orain deko lau bai atodu trapoa, eskat gehiago produzitzen badugu, hobeto. Hemen adekain ematen oneri. Hostia, kontsumitzen gabi zorantxe bertan energia, Hau putada bat da. Hau putada da. Porque gaua txarto pasatuko dugu. Hau putada gutxa da, oraintxe bertan. Gaua ez dugu aguantatuko. Ja. Gau luzea izango da, gaurkoa. Hau da gau luzea eta... Biologoa non daude, txo. Eta gure janaria nora joan da? Zigortzen ari gaitu jainkoak edo, ematen duenez. Jainkoak zigortzen gaitu. Jainkoak zigortzen gaitu. Ya está, honek behar duela... Kago en la leche. Eta hoi hasi da bezka produzitzen. Puf, baina... Ja gau altxeko zorian dabil. Egun nahi joan da, gai da. Vale, hemen ikutsiko dugu eta gaurko gaua urrengo saiorako. Espero dut jokoa zuen gustuko izatea. Gustuko badauka zuen, badakizu zenbatu zuen eta asterik gabe zaindu eta horren lagunok.